Kaixo ikusentzuleak, ongi etorri. Pista batzu emateti hasiko gara gaurkoan ea asmatzen duzuen zeri buruz ariko garen. Ekimen masiboa da, munduan bakarra. Euskararen erabileran eragiten du eta maiatzean egingo da laugarrenez. Hauxe, gaur berbagai. Euskaraldia da erantzuna. Asmatuko zenuten askok. 2018an egin zen lehenengoz, hizkuntza ohituren aldaketan lan egiteko helburuarekin, eta 11 egun euskaraz lelopean. Aho bizi eta belarri prest ilusioz batu ziren herritarrak egitasmora. 2018an, 20an eta 22an, 320.000 baino gehiago guztira. Laugarrenez egingo da 2025an, hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa soziala izatetik, euskararen erabilera aktibatzeko mugimendua izatera pasatzeko xedearekin. Datorrenaren gaineko aurkezpena egin berri, gurekin da gaur Goiatz Urkijo, Euskaraldiaren koordinatzailea. Kaixo eta ongi etorri. Eskerrik asko. Tira, badator Euskaraldiaren laugarren edizioa eta aurkeztu duzue Iruñean, zergatik? Bai, saiatzen gara, edizio, prentzaurreko ekitaldi aurkezpenak lurralde ezberdinetan egiten, eta laugarrena Iruñean tokatu da. Urtebete pasada, Euskalgintzaren kontseiluak deituta Bilboko kaleak euskararen alde bete zirenetik, euskararen eta euskaldunen kontrako oldarraldi judizialak salatzeko. Baina oldarraldiak jarraitzen du oraindik ere, udaltzainentzako edota kabiako langileentzako euskara eskakizunak tarteko. Zertan aurreratu bada, eta zer moduzko momentua da euskaraldiari begira motorrak berotzen hasteko? Esango nuke kontzientzia pizteko, balio izan duela oldarraldi judizial guzti horrek, jendea mugiarazteko ere esango nuke, aurreko urteko manifestazio jendetzu horren ostean, eta hori kontzientzia hartzeko euskarak danok behar gaituela, eta esango nuke Euskaraldiaren laugarren edizioak ere horretan lagundu egingo duela. Oraingoa, Euskaraldia gaindituko duen Euskaraldia izango dela esan duzue, eta horretarako eraldaketa proposatu duzue, egiteko moduan. Joango gara xehetasunetan sartzen, baina funtsean zer aldatuko da? Esango nuke titularra hori dela, Euskaraldi berritua eta berria datorrela. Aurretik 3 edizio egin izan ditugu da, 2018an, 20an eta 22an, eta 3. ostean beharra sentitu genuen gogo eta prozesu bat abian jartzeko, 3 edizio eginda, eta ariketaren hobetzekoak eta mantentzekoak baita ere, identifikatzeko patxada hartu genuen, gogo eta prozesu sakon bat egin genuen, 3. edizioaren ostean, Euskaraldiaren inguruan aritzen diren eragile norbanako ezberdinekin elkartu ginen, eta titular batera ekarrita, ikusi genuen beharra, eskatzen ziguten aldaketa, berrikuntza esango nuke gehien bat, baina baita ere esentzia eraginkorra denez, bai ikerketek esan digutelako, hori mantentzeko zera, orduan jolas horrekin gabiltza, laugarren edizioa berrituta dator, datari dagokionez, irudiari dagokionez, aipatu zu moduan egiteko moduei dagokionez, baina ariketaren esentzia mantendu egingo da, horrexegatik eraginkorra delagako. Ilusioa masiboki pizteko, berpizteko, beharrak bultzatuta datorre aldaketa, ilusioa itzaltzen zabilen akaso? Nik esango nuke lehenengo edizioak espektatiba guztiak gainditu zituela, ez genekien, zer zetorren eta etorri zana oso handia izan zen, mugimendu handia, ilusioa, hitza izan daiteke, ilusio handia, 2. edizioa pandemia bete-betean egin genuen, ondo baloratuta ere, garai gogorraietan, Euskara lehen lerroan jartzeko aukera izan genuelako, eta 3. ere neke sentsazio hori ere jaso genuen, eta horregatik aldaketa beharra hau, batez ere horrexegatik ilusioa berpizteko, hori gabe ez dagoelako Euskaraldiarik. Ondorio horretara, iritsi zinen esan moduan, azken edizioaren ondoren, patxadaz, gizarte eragile eta herritarrekin batera egindako hausnarketa prozesu horretan, ze beste ondorio atera zenuten? Baliagarria dela Euskaraldia,
lana dakarrela berarekin, baina urratsak emateko, ez, euskararen erabileran urratsak emateko daukagun tresnarik eraginkorrena eta masiboena dela, eta eutsi behar geniola horri, baina detaile batzuk aldatuta, ez? Eta balantza horretan, ez? Oreka horretan, ondo funtzionatzen zuenarekin aurrera egiteko, eta bestelakoak, ez, aldatzeko. Izan ere, egindako ikerketek frogatutzat ematen dute, hizkuntza ohiturak aldatzeko duen eraginkortasuna, ez da? Hori da, 3. edizioaren ikerketak argi esaten digu, ariketa bitartean parte hartzaileen bi herenek hizkuntza ohiturak aldatu egiten dituztela, ez? Euskara gehiago egiten dutela, eta ez bakarrik ariketa egunetan, ez? Gerora ere, ariketa amaituta gerora ere, posoa uzten du euskaraldiak, eta orduan, bere helburua bete-betean betetzen du. Ariketa masiboa dela, aipatu duzu, masiboa, eta esango nuke, halako bakarra mundu osoan. Edizio ezberdinetan, zenbat milaka pertsonak parte hartu dute, era batera edo bestera, eta nola ikusten gaituzte munduan zehar? Bai, zuk esan bezala, kostatzen zaigu batzutan, ez, aitortzea, baina halakorik ez dago munduan, halako ariketa sozial masiborik. Euskaraldia beti esaten dugu, ez da festa bat, ez da euskararen aldeko kanpaina utz bat, ariketa bada, erronkan jartzen gaitu, lekutik mugitzen gaitu, eta esfortzu bat ere eskatzen digu, ez, euskararen erabileran urratsak emateko, bakoitza, ez, oinarri batetatik hasten gara, Euskal Herria barkatu oso anitza da, orduan bakoitza gure oinarritik, gure gaitasuna kontuan hartuta, gure ingurua, gure baldintzak eta erronkan jartzen gaitu, ez, eta badakigu mugitzen gaituela, erronkatsua dela, eta hala ere, aurreko 3 edizioetan 320.000 parte hartzaileek baino gehiagok parte hartu izan dugu, eta izugarria da datu hori, ez? Gehiago edo gutxiago euskararekin nolabaiteko lotura dugunak, gehienak suposatzen dut. Euskararekin loturarik ez dutenak, gure hizkuntzara hurbiltzeko ere, balio izaten du? Baietz esango nuke, ez, azkenean euskaraldian parte hartzeko baldintzetako bat bada, ez, euskara ulertzea, eta euskara ulertzen ez dutenengana ere heltzeko erronka izaten dugu beti, gutxienez jakin dezaten zertan ari garen eta zergatik ari garen, ez? Eta oso polita izan zen Iruñako ekitaldian Txantreako batzordekideak Davidek aipatu zuen, ez? Euskararen inguruan gaudenoko, ez, mugitzen gara euskaraldiarekin, baina erronka ere bazen, ez, agian euskara ulertzen ez duten hoiengana ere heltzea, eta, zer galtzen ari direlaren sentsazio hori ere, ez, han eta hemen zabaltza, horrezegatik, ez, igual euskara ekartzeko aukera polita delako euskaraldia baita ere. Euskararen erabilera biderkatzen da, ariketak irauten duen egunetan, baina hortik aurrera zer? Hori da akaso duen mugarik handiena? Bai, eta esango nuke aldaketetako batez, ariketatik mugimendura igarotzeko hori dala, ez? Orain arte definitu izan dugu euskaraldia hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa soziala, ez? 11 egunekoa, baina, esango nuke 4. edizioaren mugimenduaren ideia bai leloan eta oso presente dagoela, ez? Eta azkenean mugimenduaren ideia horrekin, ez, euskararen erabileran eragiteko mugimendu bezala ere ikusten dugu euskaraldia, ez delako bakarrik 11 egunetako ariketa batez, hori ere bada, hori da oinarria, hau Bizi Belarri Press Rollak, 11 egunak, baina aurretik eta osteko lan guzti hori ere balorean jarri nahi genuen, ez? Euskaraldia posible egiteko herrietan jada, ez? Mugimendua hasita dago, entitateetan maiatzeko ariketa horretara heltzeko, ez? Eta ostean ere mugimendu hori aprobetxatu nahi genuen, euskarak behar gaituelako, ez? 11 egun horietan, eta lehenengo ediziotik ere esan dugu, ez? 12. egun hori dala garrantzitsuena, ez? 11 egun horietan egin izan duguna, egiten jarraitzeko aldala. Hori guztiak kontuan izanik, eta hurrengo ediziora begira jarrita, nola egingo duzue reset hori? Nola berrabiaraziko duzue egitasmoa? Hasteko estetikoki erabat aldatu da euskaraldia, ez? Irudi berria, freskoa, alaia, aurreko 3 ediziotan, lehenengo edizioaren irudiaren evoluzio bat ikusi dugu, baina 4. aldaketa, orduan hori ere islatu beharra zegoen irudian,
leloa ere berritu dugu, bueno, edizioro berritzen dugu, eta garai aldaketa ere badakarrez, Euskaraldiaren 4. edizioak hori ere bada ez, aldaketa handi bat, lehen aldiz udaberrian egingo dugu ariketa. Azkenean gure helburua hori izan delako ez, bueno, esentzia mantendu, aldaketak ekarri eta ikusarazi ez, estetikoak, irudiari dagokionez eta datari dagokionez ere, bueno, aurrekoak udazken neguan egin izan ditugu, ez azaro abendua bitartean, eta horrek agian ez zuen laguntzen, ez, ariketa kalean, elkarrekin, giroan egiteko, eta uste dugu udaberrian beste aldarte batekin, beste giro sozial egokiago batekin, horrek ere lagunduko diola ariketari, ez? Kalean gehiago egoten, argitasun gehiago, postasun, kolore gehiago, eta hori ere bada, ez, aldaketetako bat. Onerako, gehiagorako izan daitekeelakoan, ez da? Tira, esan dugu, definizioa bera ere aldatuta, hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa soziala izatetik euskararen erabilera aktibatzeko mugimendua izatera pasata, mugimendu hori sortzeko helburuarekin euskara aktibatzaileen gidaliburua kaleratu duzue. Zeintzu izango dira aktibatzaile horiek eta zein modu berri proposatzen duzue herritarrak aktibatzeko? Bai, guk beti esan dugu, ez, lehenengo ediziotik herrietan sortzen den mugimendu hori gabe ez legokela Euskaraldiarik, ez? Eta, bueno, lana eskatzen du, ez? Euskaraldia antolatzeak, herriz herri, ilusioz egin beharra dago, eta ilusio hori berreskuratzeko erronka daukagu aurten, aurretik aipatu bezala, baina egiteko moduetan ere aldaketa proposatu nahi genuen, ez? Lehenengo edizioan oso polita izan zen mugimendu hori, ez? Herrietan sortu zen hori, ahoz ahokoa, kontatzea, ez? Euskaraldia zer zen, zergatik, pandemiak noski eragin zuen, eta hori apur bat alde batera utzi dugu, eta euskara aktibatzaileen gidaliburuarekin, aurrez aurreko harreman horiek, sarea ehuntzearen ideia hori, ez, da gakoa euskara aktibatzaileen gidaliburu horretan, eta herrietan, ez, bolondrez teknikariei eskaini diegu tresna hori, aurrez aurreko harreman horietan, eta sarea ehuntzeko, ez, eta jende gehiagorengana heltzeko, gako batzuk, pista batzuk eskaintzen ditugu bertan. Eta hor hartzailea, ez, bada, Euskaraldian den antolaketan murgilduko den pertsona hori aintzat. Jarrerak eta emozioak ere mugitzen ditu Euskaraldiak, ez da? Bai, lehen aipatu dugu, ez, oso handia da egiten duguna, epikotasunetik ere badauka, ez, bakarra da munduan, eta egia esango nuke aurreko 3 ediziotan oso serio hartu dugula ariketa, ez? Ez da festa bat, ez da aldeko kanpaina bat, ariketa bada, erronkan jartzen gaitu, eta hori esango nuke, ez? Oso serio hartu genuela, eta nahi dugu laugarrena ere gozamenetik egin ahal izatea, gure akats guztiekin, gure muga guztiekin, baina, gozamen horretatik, eta ez da festa bat, baina, egin daiteke ere, ez? Gozamenetik ariketa, estres linguistikoa ere pairatuko dugu, seguruena, ez? Euskaraldiak hori gutxitzen laguntzen du, baina, gozamenetik ere eta umore honetik egin nahiko genuke Euskaraldia, eta horretan jarri nahi dugu fokoa, emozio horietan. Hori da, ez da, aipatu duzu estres linguistikoa, zer ulertu beharko genuke horrekin? Esango nuke denek pairatzen dugula, ez? Euskal Herri honetan estres linguistikoa, eta zer den hori, bada leku batera heldu eta ez dakigunean, 6 hizkuntzatan egin, ez? Normalean, 2 hizkuntzak izaten ditugu, eta euskara erabiliko dut, ez dut erabiliko, ondo hartuko du euskaraz egiten badiot, ez du hartuko, ulertuko nau, ena ulertuko, ez? Hor, 1000 galdera sortzen zaizkigu buruan, eta Euskaraldiak hori gutxitzeko helburua dauka, ez? Azkenean txapak erabiltzen ditugu, bai hau bizi belarri prest txapak, eta, bakoitza bere rolean, bere portaerekin, baina txapak argi eta garbi mezu bat zabaltzen du, ez? Da, egizu nirekin euskaraz lasai. Eta hori asko da, ez? Nik txapa ikusten dizudanean, dinot, honek gutxienez euskara ulertzen du, ondo hartuko du nik euskaraz egitea, eta 11 egunetan babesgune erraldoi hori sortzeak asko laguntzen du. Eta gainera sorpresa asko hartzen ditugu, ez? Esango nuke igual hori izan zala lehenengo edizioaren lorpenetako bat, ez? Ostra, enekien horrek euskara ulertzen zuenik ere, eta, ohitura horiek asko kaldatu egin dituzte, txapari esker eta mezu argi horri esker.
Tira, aipatu dugu, orain arte udazkenean egiten zela, laugarren udaberrian egingo da, hirubiteria berria sortu duzue, eta leloa elkar mugituz egingo dugu. Bai, nik uste dut argia dela, ez? Mugimenduaren ideia, bai egiteko moduetan, mugimendua sortu nahi dugulako Euskal Herriko txoko ezberdinetan, baina batez ere Euskaraldiak mugitzen gaituelako. Mugitzen ditu gure emozioak, gu lekutik ere mugitzen gaitu batzuetan, eta azken finean Euskaraz egiten dugunean, ez? Ondokoa ere mugitzen dugu, ez? Eta ondokoak ondokoa, eta hori da balioan jarri nahi duguna, ez? Lelo honekin azkenean elkar eraginean gaudela, eta Euskaraz egiten dugunean urrats handi edo txikiagoak milaka eta milaka pertsonek aldi berean, ez? 11 egun horietan izugarria dela sortzen dugun mugimendua, ez? Eta azkenean jendartea bera mugitzen dugula, ez? Bakoitzaren elkar eragin txiki edo handi horiekin. Aipatu ditugu berritasunak, baina lehentxeago ere esan dugun moduan, ariketaren esentziari eutsi egingo zaio. Hori horrela, ahobezi eta belarri prest rolekin eta txapekin jarraituko dugu, ezta? Hori da, txapa oinarrizkoa da, ez? Eta batzutan ez du ematen, eta batzuei ez pereza ematen die jartza, nik badakit euskaraz, bai, baina ondokoarentzat da gehien bat txapa, ez? Mezu hori, nirekin egin dezakezu euskaraz, eta estres linguistiko hori gutxitzeko, ez? Orduan, txaparen garrantzia balorean jarri nahi dugu, baliagarria delako, eta lehen aipatu bezala, ariketaren esentzia mantenduko dugu eraginkorra delako, ez? Jolasean jartzen gaitu, ahobizi eta belarri prest rolekin, lehen aipatu bezala, Euskal Herria anitza da, gutako bakoitza anitza da, eta bakoitza oinarri batetatik hasten da, ez? Eta, balorean jarri nahi dugu, bi rolak oso garrantzitsuak direla, bai ahobizi, eta bai belarri prest, eta jolas horrekin, ez? Rolen jolas horrekin, mugimendu handia sortzen dugula. Eta rol bat edo beste aukeratzerako orduan, bada kontuan hartu beharko genukeen nabardurarik edo gomendiorik, egin ohi ditugun akatsak ere aipatzen direlako, ez da? Bai, nik esango nuke, zalantzaren aurrean izan belarri prest, ez? Askotan esaten dugu, ez? Ahobizi rola exigentea da, erronkan jartzen gaitu, ez? Lehen hitza beti euskaraz egitea, ulertzen gaituzten guztiekin euskarari eustea, eta erronkatsua da oso garrantzitsua, lehen hitz hori euskaraz eginda mundu bat zabaltzen zaigulako, ez? Aurretik, baina belarri prest rola ere oso garrantzitsua da, ez? Azkenean belarri prest rolak ahalbidetzen dielako, ez? Ahobiziei euskaraz aritu ahal izatea, eta gainera belarri prestek ere euskaraz egiten dute. Ez, batzutan horre zalantza sortzen dela, nien naiz oso ongi moldatzen euskaraz, belarri prest izango naiz. Baina egin dezakezu euskaraz, ez? Belarri preste bakoitzak erabakiko du, noiz, eta norekin egingo duen, baina bien arteko jolas hori da, ez? Euskaraldiaren gakoetako bat, eta gainera eraginkorra dena. Eta euskaraz, ondo moldatzen denak, ahobizi aukeratu beharko luke, horrekin ulertzen dugu belarri prest ere badela, ahobizi hori? Hori da, bai, ahobizi beti izango da belarri prestez, baina euskaraz ondo aritzek ez du esan nahi belarri prest ahobizi barkatu izan behar dezunik. Azken finean igual ez daukazulako, ez? Igual lagun bat daukazu, o familiako kideren bat, zu euskaraz oso ondo moldatuta, baina hizkuntza ohitura berarekin beti erdaraz egin izan duzuna, eta ez zaude prest, o ez duzu aukerarik ikusten hori aldatzeko, ez? Orduan ja ez zara ahobizi, ez? Pertsona horrek ulertzen zaituelako, ez? Baina dena delakoagatik ez duzuelako euskaraz egiten. Orduan ez da hizkuntza gaitasunaren arabera egin behar den aukeraketa bat. Eta euskara ikasten dabilenak norekin hitz egiten du lasaiago? Ahobizi denarekin, belarri preste denarekin, ez du horrek zertan baldintzatu bere jarrera edo portaera? Nik esango nuke ez duela baldintzatzen, ez? Eta askotan jende horrek horixe behar duela, ez? Euskaraz aritzeko espazioak, ez? Eta pazientzia zentzu askotan, eta hori ere, ez? Bada euskaraldiaren helburuetako bat, ez? Danak elkartzea eta ariketa elkarrekin egitea, gaitasunak gaitasun eta baldintzak baldintza. Tira, martxotik aurrera izango da hori, martxoan irekiko da, ez da herritarrentzako izena emateko epea, dagoeneko izena eman dezaketenak herriak dira,
Hasi bira, dagoeneko horretan, hasi bira, laugarren edizioa irudikatzen? Bai, hori da, irailaren 26an zabaldu genuen herrien izen ematea, eta herrien izen emateak zer suposatzen duen? Herri batek izena ematen duenean, ulertzen dugu Euskaraldia antolatzeko bide hori hasi duela, ez? Mugimendu horretan murgildu dela, eta zuk aipatu bezala hasi dira, tantaka herriak izena ematen, hortaz Euskaraldia antolatzen, eta hasi da mugimendu Euskal Herriko txoko ezberdinetan, eta seguro ariketa heltzear dagoenean mugimendu hori asko gehiago handituko dela, eta giro hori sortzen joango dela apurka-apurka. Eta zabalik dagoera berean, entitateentzako izena emateko epea ere, kasu horretan zer moduz? Bai, berdintxu ez, urrian zabaldu genuen entitateen izen ematea, berdina, tantaka, batzuk ez, webgunean sartu, aurtengo proposamena irakurri, helduko dioten edo ez erabaki, eta batzuk hasi dira da Euskaraldian izena ematen, aurten planteamendu berri bat daukagu entitateentzat, ez, gogoeta prozesuan ere horren inguruan hausnartu genuelako, eta ikusi genuelako, ari guneen proposamen hori exigentea zela, baita ere, batez ere, entitate txikientzat, eta atera genuen ondoriotako bat izan zen, ezin dugula berdin jokatu, ez, entitate handi eta txikiekin, tokiko edo herriz gaindiko entitateekin, eta proposamen sinpleago bat proposatu dugu, sinpleagoa ulertzerako orduan, eta ez, oinarrizko 3 eskakizun egingo dizkiegu entitatei laugarren edizioan, bata da Euskaraldiaren berri ematea entitateko kideei, ez, eta hobiz eta belarri prest izatera animatu, bestea da kide horiek ez, Euskaraldian parte hartzeko, eta hobiz eta belarri prest moduan parte hartzeko tresnak, prestakuntza eskaini ahal izatea, eta Euskaraldia ikusgarri egitea, horretarako prest dauden entitateek jada aukera daukate Euskaraldiko webgunean izena emateko, eta behin izena emanda baita ere galdetuko diegu bestelako urratsak emateko prest dauden, ez? Eta hor, ari guneen figura proposatuko dugu, besteak beste, entitate horren baitan Euskararen erabileran urratsak ematen jarraitzeko, ez? Orduan, planteamendu sinpleago batez ere, entitate txikientzako, baina urratsak emateko aukera aldi berean, ez, hala nahi duten entitatei. Beraz, galdetzetik abiatuko zarete, batzuei eta bestei, eta urrats gehiago aipatzen ditugunean, gabiltzizketan lanketa sakonago bat egiteari buruz, Euskara plan bat garatzeari buruz, adibidez? Hori da, bai, ari gune eta zapartez, Euskaraldian hau bizita belarri prest kolektiboagoan, parte hartzeko aukera horrez gain, bestelako tresnak, gakoak ere emango dizkiegu entitatei, batzutan izaten gugulako, guk zer egin dezakegu, Euskararen erabilera sustatzeko, izan daitezke Euskara planak, izan daitezke, tresna batzuk bilerak Euskaraz egiteko, itzulpen zerbitzuak, eta orduan, urrats hori emateko prest daudenek ere, izango dute laguntza eta gidaritza hori. Hirugarren edizioari begira zenioten esperientziak dakarren abantailarekin, herritarrek bazekitela zer egin behar zuten eta horrek laguntzen duela guztia arrakastaz aurrera atera dadin. Gauza bera esan genezake, laugarrenari begira ere kontuan izanik berrikuntza oinarria mantendu egingo dela? Bai, nik uste hirugarren edizioan atera genuen ondorioetako bat zela, Euskaraldia jendartean egonkortu izan dela, jendeak ulertzen duela, zer den Euskaraldia, zertara datorren, rolak ere nolabait ulertzen direla, eta hori ere bada ez, oinarri hori, esentzia hori mantentzearen erabakietako bat. Hau guztia posible izango litzateke erakundeekin eta gizarte eragileekin elkarlanean izango ez balitz? Esango nuke ez gutxienez horren masibo eta jendartearen txoko ezberdin horietara heltzeko aukera murritzagoa litzatekeelako. Nik uste dut Euskaraldiaren gakoetako bat, lehenengo ediziotik hori bera dela, lankidetzaren ideia hori, ez dago, horrelako, ez da oso ohikoa, horrelako formula bat, eta bere akatsak, bere mugak izango ditu noski, baina baliagarria da, hori ere, gogoetatu genuen,
bakoitzak gure esparru horretatik, eraginda Euskal Herri osoko txoko eta ingurune ezberdinetara heltzen garelako horrela, erakunde publikoak beraien aldetik, euskalgintza soziala eta antolatua bestetik, herrietako bestelako mugimenduak, eragileak, eta esango nuke gakoetako badala eta gainera oso polita dela, elkar eragin hori eta lankidetza hori. Eta horren isla ere izan zen nolabait aurkezpen ekitaldia, ezta? Eibarren egindako ura, bertan hainbat ordezkari elkartu zineten, eragileak ere bai, eta baita Euskaraldiarekin bat egingo duten herrietako herritarrak ere. Hori da, Eibarren iraiaren 26an Euskaraldia on antolaketa antolatu genuen, eta hori izan zen gehien bat herrietan, mugimendu horren parte diren, norbanako eragile ezberdin horientzat, lehen aipatu bezala hori gabe ez dagoelako Euskaraldiarik, eta Iruñakoan parte hori ere han egon zen, baina baita ere instituzioen babes hori, eta biak behar ditu Euskaraldiak eta garrantzitsua eta eraginkorra da planteamendu berri hau. Tira, Euskaraldion hasteko, aurkezpen ofiziala jarraitzeko, eta horiek eginda Euskal Herri mailako 11koa osatzen duten ekideak aurkeztuko dituzue bihar bertan. Ez zer aurreratzerik bai? Bai, Bilbon egingo dugu Euskal Herri mailako Euskaraldiaren 4. edizioaren 11koaren aurkezpena. Lehenengo edizioan erabilitako formula da, gerora ez genuena berriro errepikatu, eta gogoeta prozesuan asko agertu zen, batez ere herrietatik, ez? 11koaren ideia ze polita zen, ez? Gero herrietan, entitateetan ere erreproduzitzeko, eta bihar aurkeztuko dugu 4. ediziokoa, 11 pertsona, esanguratsu, ezagun, Euskal Herri mailakoak, Euskaraldiaren enbasadore izango direnak, Euskaraldian parte hartzeaz gain, inguruan ere mugimendu hori sortzen lagunduko digutenak, Euskaraldia lau haizetara zabaltzen lagunduko dutenak, eta 11koa ere proposatzen dugu norbanakoek eta parte hartzaiek ere sortzea gure 11ko propioa, Euskaraldian egunetan, jakiteko ze 11 pertsonekin, identifikatuta ditugunekin, aurrez hitz eginda beraiekin, ze hizkuntza ohitura aldatu nahi ditugun, eta mugimendu horren lehenengo aletxoa izan daiteke biharko aurkezpen hori. Izenik ez diguzu, aurreratu nahiko, suposatzen dut, ze esparrutatik datorren jendea den, tartean debagoien darrik izango den? Bai, lurraldea, adina, esparru ezberdinetako jendea topatu dugu, ahalik eta anitzen sortzeko, edo osatzeko 11ko hori. Orain ez dakit, harrapatu nauzu, aber debagoieneko baten badagoen, egon nadi bihar, eta esango diguzu, baina bai, nahi genuen 11ko anitz bat, sukaldariak daude, kirolariak daude, komunikazioan aritzen direnak daude, orduan, apur bat denetarik Euskal Herriko aniztasun hori ere islatzeko helburuarekin. Bihar izango da hori esan moduan, zeintzu izango dira, hurrengo mugarri nagusiak? Hurrengo mugarri nagusia abenduan, etorriko da, abenduaren 6an aurkeztuko dugulako 4. edizioaren kanta, horre ezin dut gehiegi aurreratu, baina esango nuke, eta mugimenduaren ideiarekin jarraituta, mugimenduan jarriko gaituen abestia izango dela, ilusioa pizten ere lagunduko digun kanta izango dela, eta lehen esan bezala Durangoko azokan, abenduaren 6an aurkeztuko dugu, eta hurrengo urtean, 2025an, mugimendu gehiago hau Bizita Belarri presten izen ematea martxoan, ariketa maiatzean, eta izango ditugu mugarri gehiago. Tira, agurtzeko, azken mezu bat bidali nahi? Mugimendura batzeko gonbitea, bai ariketa bitartean, aurreko lanetan ere bai, eta leloak esaten duen moduan, elkar mugitu egingo dugu, eta esango nuke Euskaraldia berezia, berritua datorrela, eta gozatzeko prest gaudela, bai aurreko lan guztia, eta baita 11 egun horiek ere. Bala izan bedi, Goia Zurkijo, eskerrik asko eta Euskaraldion. Eskerrik asko zuri.